Jardunaldi hau eta atzoko partida aztertzeko hemen ditugu gure bi aditu estimatuak, Mikel Olazabal eta Xabi Arrazkargorta. Gauan, Xabier! Kaizo, Perez! Zer moduz gara? Kaizo, Xabier! Haupa, Mikel! Kaizo, Xabier! Kaizo, Mikel! Oso ondo esan duzu, Xabier! Atzo, Arrasateren mutilak, Zaktarretik, Donetzetik, bueltatu ziren, atzekabetuta, ez ziren sendo ibili, harrokeriaz josita, atera ziren, eta azkenean, kezkati... Mikel, barkatuko didazu, baina ikusten zaitut, bizarra rasturatu gabe daukazula. Baia. Bai. Garai bateko lukera itzuli nahirik edo ze? Izan ere, ondo esan duzu, Xabier, garai bateko lukaietara itzultzeko saiakerak egiten nabil. Baina bizarra ateratzen bazait ere, burua zoilduta daukat. Bai, baina nik nabaritzen dut Wilkinson gutxiago erabiltzen duzula. Rekorteak, Xabier, rekorteak. Ginet, vale, Mats 3 simple baterako ere dirurik ez digute ematen, eta badakizu, etzea nola dagoen. Nik ala ere esango nuke Zaktar dela, eta ala ere Zurros irabazi ziola Errealari. Zurros, Xabier? Ba, Zurros, bai. Bestea, lauta utzekoa... Bai, baina zoken kontra aukizuen Realak Zaktar. Eta beste 10 minututan buelta emateko gai ikusi nuen Erreala. Erreakzioa hor zegoen, beste 10-15 minutu gehiago iraun izan balu partidak, akaso Errealak izango zuen bere aukerarik. Hor ikusten ari gara, atzoko partidoaren imaginak. Donetsk, ez dakite, Xabier? Zori dago. Carlos Vela. Baina ikuste dituzue horre Zaktarren aukerak, Teixeira eta konpainia. Ez zuen merezi izan Realak alako emaitza. Champions aleok, iritzi da zuek gustokoen duzuen momentua. Gainontzeko zelaietan eman diren emaitzak ikusiko ditugu. Xabier, bai, Xabier, aurrera, kideok. Ikusi eta gozatu. Bota lehenengoa, Xabier. Alfombras eta felpudos sultanek bi, suministros industriales zarrabeitiak utz. Suministros industrialesek ere agur esan dio Champions sari honen bestez. Bai. Bigarren emaitza bat ere badugu. Ura, Zeferino zaltzitza eta zaltzitzoiak utz, zuzoz, labella eazok, utz. Bueno, zuzoz, labella eazok oraindik ere badu esperantza. Esperantza puntu bat lortu zuen eta orain beste zelaietan zer gertatuko zain egon beharko du zuzoz, labella eazok. Gustatzen az ezkizu zuzoak, Xabier? Ez, ni gehiago naiz de donutz. Donuts, donutzak, baina normalak ez dagoen badakizu. Zulua daukatenak. Panrikok, atea itzi eta gero, zai izango duzula donutzak jateko. Urrengo emaitza mesedez. Txispaz zagarnak iru, zurdila bat, zirla eta ostrak bat. Zerbiz ezaizu, zurdinaga, txirla eta ostrazen porrota, Xabier? Bueno, txispa zagarnak beti izan du zinten palme asko eta entzufeetarako, eta bueno, beti kontuan eukidearekoa taldea eta da. Blatter eta kompainiarekin, FIFA-arekin eta entzufe handia du txispa zagarnak. Ea hurrengoa, Xabier, bota bildurri gabe. Gantzitos Rizik lau, Isidoro Pizzi Factorías, iru. Isidoro Pizzi Factorías. Pizzi bastan, jokalari bat, Tenerife jokatzen zuena, pizzi. Abesti batek ere zaten du, pizzi ez el txulo que castiga. Zotiz bat da, jokanderok. Urengo emaitza bezetez. Tonika zuepetzek bat, Zazian barrena Night Club iru. Zazian barrena juten dira batzuk, gero. Zazian barrena Night Clubean, importantea izaten da, biza hororekin joatea, ez da? Eta tonikatz uepetzek, maitza oso, zatarra lortu du.
Eta bazegoen tonika ez zotiz, ere bai? Ez zotiz, baita ere. Eta tzuz. Tzuz kola, tzuz limon, tzuz naranja, jaun andreok. Horiexek ba, emaitzak, horiexek, Championseko jardunaldiak, eman duena. Eta Realari azken partida geratzen zaio, Leverkusengo Bayernen aurka izango da azken jardunaldian, ja ez zer irabazteko eta galtzeko nire. Itzaron oraindik, Xavier. Itzaron egin behar dugu. Irabazi ezkero eta beste norbait eliminatu ezkero, ba ez dakit, alineazio indebida, horako hori, agien oraindik ba, eta... Eta Saturno, Jupiter eta Urano alineatuz gero, eta eklipse baten bitartez, akaso... Edo tsunami bat, akaso aukeraren bat ere egon daiteke. Esperantza da, azkena, galtzen dena jaun andreok. Osondo, Xavier. Ezkerrik asko, Xavier. Xavier, Mikel. Mikel Orozabal, Xavier Azkargorta. Ezkerrik asko, Xavier. Eta orain, salbatzaileak agin dut erakutsiari jarraituz, pospozik, kanta dezagun. Championsa, zeruetan zerana, santu izan bedizure izen.